Kaixo artistak, hementxe gaude gure 4. kapituluan ñoñosti irian. Begiratu nola edifizio handiagoak egiten ari diren, begiratu gauzelako edifizio. Gaitu jendea nola doan bakoitza bere lekura. Zer egin dut hemen? Kendu dut hemen zeuden kableak, azkenean bakoitzak bere kostua daukalako, kostatzen duelako, hau da, 50 zentimo, hau da, euro erdia kostatzen duelako, ikusten duzu 0,48, orduan kendu ditut hemen. Eta hemen daude. Zer gertatzen da hemen? Jendea lanera joateko kotxez doala, ezta? Aukera bat emango diegu. Bide bat jarriko dut. Bideak non daude, justu hementxe, horrela. Begiratu ze kurioso, Horrela jartzen badu bidea, ikusiko duzu zenbat jende hasiko den etxeetatik lanera joaten. Pasada bat da. Nabaritzen da pilo bat. Jarriko dut horrela. Eta hemendik gauza bera. Ikusiko duzu zenbat jende joango den, Flipatuko duzu. Jarriko dut hau, pero dut elektrizitatea ez desagertzea. Bai, desagertzea. Txartu. Elektrizitatea, bueltatu, elektrizitatea, bueltatu. Ez, horrela ez. Bueltatu, listo, konponduta. Ikusiko duzu. Zenbat jende etorriko den. Ikusten daia, jendea, paseatzen, ez toa jendea, ez? Momentuz ez? Bide bat jarriko dut, baina ez bat bakarrik. Eta goitu zelako eskaera dagoen, hala, etxeak, pieza! Orduan, nik zelan egingo dut. Jarriko ditut etxeak, baina horrela berriro. Saiatuko naiz, simetriko pizka bat izaten. Uste dut horrela ondo geratuko delako. Zuok esango, Kurioso. Hala ere, jolasean batzutan sensazio arraro bat daukara. Baina zenbat eskaera dago, juli. Baina, desberdin jarriko dugu orain. Horrela. Ea gustatzen zaizuen. Bi daude. Eta hemen hau dagoenez, beste bat jarriko dut simetrikoa izateko. Eske simetrikoa bat izaten. Ze azegarria den simetria. Ikusten? Eta, ikusten duzuenez berriro, lurralde honetan, maila ez dago ondo, orduan egingo dut zuzenean zuek ikusteko, trukoa zuok ikusteko. Klikatzen dut horrela, aukeratzen dut dena, eta esaten diot, mesedez, altuera, objektu baten altuera. Jarriko dut horrela zuek ikusteko. Pik! Ez, txarto. Ez txarto ez, ondo dago. Baina zelan konpontzen, horrela. Usten, hori da suavizar terreno, llenar terreno, egiten duguna da nolabait esateko, SMR pizka bat egiten dugu. Poliki, suabe usten dugu. Horrek ez du kentzen, agian hemen mendizka bat egotea. Hala ere, dana lau hau txiko du, plano hau txiko du. Ikusten? Zelan dagoen eskaera, amatxu. Ikusten? Residencial demanda muy alta. Orduan, bazen, etxe gehiago erekitzen. Etxe gehiago, eta etxe gehiago. Zergatik jarriko ditugu etxe gehiago, zein da la demanda residencial muy alta. Zerretzen dugu. Baina ez da guri, gura jarri behar da, maizu.
Ura jarriko dugu. Eta hemen gauza behar. Guazen etxe gehiago eraikitzena. Etxe gehiago. Eta puntu. Jagin kontzertu. Betu. Elektrizitatea. Ja konektatuta dago dena. Jolas honekin erlajatzen zara pilo bat. Bitu, hemen akatz bat gertatzen da batzutan. Zaratarena. Gogoratzen, hemengo zaratarena. Geratu zelako edifizioa, hori estilo bat da, Europako estiloa. Ja salduko dugu, zaratarena zelandoa, bakarrik da komertzioa. Baina, flipatuta nago zelako eskaera dagoen. Hori gehiagik ikusten dute. Hori bai, egingo dugu mesedez, oddly satisfying. Zer, oddly satisfying zer da? Oddly satisfying zer da. Gana ondo konektatuta. Horretarako bide zuzen. Ui, ematen du bidea ez dagoela zuzen, ikusiko. Gustatzen duzue, jendea ja, itxar, jarriko dut horren dut. Hau adibidez. Etxera bueltatzen naiz. Eta beste bat hori. Lanera doan norbe. Nordoa lanera, hau behitu. Bai, viven vía Espinosa y eso opera de mantenimiento en Frankfurt, badoa lanera. Lanera nua. Begiratu industria, horago, industriarekin batera hor kotxak daude, eta zer, gogotzu zaudeteia errepide normalak jartzeko, ezta? Baina ezke oraindik 500 euro, baina ez du, ezten, orduan, behitu eskaera. Industria gehiago jarriko du. Industria gehiago Donosti. Industria gain, horrela. Industria gehiago gura beharko da. Eta hau txarto dago barkatu. Ematen ari zait obsesioa. Gana zuzen egoteko, ezke horrela plazera handiagoa dago. Ez txiste bat gogoratu. Tutueria bakoitzak 8 zentimo ordaindu behar ditugula, 0,08 mantentzeko. Gero da bakoitzak, lauki bakoitzak kostatzen du 20 euro. Orduan dirutze da. Ulertzen duzu maiteak, horregaitik. Hau, ordenatuko dut, horrela. Hau sekenduko dut, baina azkar, zebesterazeko da jende. Agur beltzak nire etxean, zen azka. Entzen dut. Usten, listo. Konponduta. Hemen horrela. Eta horrela. Abandonatuta. Etxaile gustatzen. Ikusten, honek esan nahi du edifizioa abandonatuta dagoela. Hau zen moduz. Beno, momentuz horrela doa. Hurrengo erronka. Elektrizitatea. Begiratu. Gainera, hau beste aplikazio bat abisatzen digu non fantasa egon zeuzen. Eta non baiten, esaten du elektrizitatea falta dela zergatik. Baina, 8 megabatio produzitzen dugulako, baina batekin ez delako nahiko. Orduan, beste bat jarriko dugu. Ikusten, 8, zazpi, honek zarata egiten du. Zarata egiten du, etxeen ondoan ezin da jarri. Orduan, hemen jarriko dugu.
Por txerto, honekin agian komentatu aldugu nola leku batzuetan esaten ari diren haien etxeen ondoan mendietan ez egotea hau. Egia da, ezta? Batzuei hori etxaiela gustatzen. Gutxi barru gauza desberdinak jarriko ditugu, adibidez eguzki plakak. Baina jolasarien hasieran ja eguzki plakak jartzea agian errezegia da. Ni nahiago dugu horrela jartzea. Honekin batera elektrizitatea, bai, hauek dira tentsio altukoak, bai, alta tensio entzuten duzuena, baina besteak hau dira normalak, txikitxoak. Ez dakit noiz hasiko naizen erabiltzen, zubok ikusteko, baina nire ustez askoz politagoak dira zen. Hiri erdian handi hauek egotea da pizkada. Beno, zer, kapitulu hau zerekin bukatuko dugu? Bueno, eskolak. Beste eskola bat jartzen, eta agian instituto bat, ezta? Orduan, eskola jarriko dut horrela, baina eske dirua irabazten ari gara. Eta instituto bat. Institutoa. Berdinak dira, baina agian hau politagoa da. Ze handi. Txikiagoa da, beto. Institutoa. Horrela. Eta betu jendea ze posi jartzen dira. Orduan ja lanetan, jendea hasiko da ja con educación secundaria, bigarren hezkuntzarekin. Badakizu ezer, gogotsu nago agian jolas honetan euskaraz jartzeko. Hemen ikusten ditugun informazio guztiak, euskaraz jartzeko. Aukera bat dago, baina lana handia da. Eta klasea ere eman behar dizuet, ezta? Beno, eskaera oraindik horrela dago, agian elektrizitatea falta da, eta horregaitik etxeak ez dira irekitzen, baina kapitulo honekin bukatu dugu. Ikusi duzu hori da maila igotzen ari direla. Orduan hobetzen dute eta gero eta pertsona gehiago eta gauza gehiago daude. Baina horrela, kapitulu honi amaiera emango diogu, abandonatuta dagoen edifizioa, apurtzen. Beno, hurrengo kapitulura arte.